Kaixo, Regina Zabala naiz, Getxoko ilustratzailea. Gustatuko litzaidake hasieratik zeozer kontatzea. Katetoak izan ziren nire ilustrazio zeukan jostailurik gogokoena. Gustatzen zitzaidan asko, familia bakoitzaren berezitasuna, koloreak eta sortzen zuten paisaia. Ikusten duzuenez ez geneukan alaba txinatarra eta beti saiatzen nintzen imaginatzen nolakoa zen alaba txinatarrura, ez? Eta nola enkajatzen zuen paisaian. Eta gaur egun hori mugikorrarekin segundu batean jakin dezakegu nolakoa den. Hori da teknologiaren abantaila eta desabantaila aldi berean. Arte ederrak ikasi nituen Leioan eta azkenengo 2 urteak Oporton pasa nituen. Han egin nuen Erasmusa eta egia da Oportoko azkenengo lan hoietan argazkilaritzan eta pinturan eta irudigintzan oinarrituta zeudela, baina ikusi daiteke hori irudiko las batzuk egin nituela eta ilustrazioa han bazegoela. Hau da nire Oportoko lan bat, nila hasi nintzen fijatzen liburu formatoan. Liburuzka honetan egin nuena zen album familiarraren gaiarekin errebelatu nituen nire aitit eta mamaren karreten pelikulak, baita nireak ere. Eta sortu nahi nuen bien arteko elkarrizketa bat, edo bizi izan ez genituen oroitzapen albuma. Gaia berdinarekin jarraituz, liburuzka hau egin nuen, akordeoidun forma daukan liburua da, eta serigrafia teknikarekin egin nuen. Justo ni bizi naizenen etxe familiarra da, eta orain dela ez asko, 100 urte bete zituen, eta orduan bururatu zitzaidan, han bizi izan ziren eta bizi diren pertsonei elkarrizketa txiki bat egitea eta beraien kontakizunekin ilustrazio bat sortzea. Oportotik bueltan, idazkera kreatiboko tailer batera apuntatu nintzen, eta han sortu zen proiektu hau. Autoedizio bat da eta nire lehenengo liburua da, eta, batzutan akatsak ikusten dizkiot, baina egia esan berezia da niretzat. Eta hori da, 60 hamarkadako neskatila baten bizitza, eta hori zuri beltzean egitea erabaki genuen, aldi horretako, garai horretako atmosfera lortzeko. Liburu horrekin hasi nintzenean, pentsatuta neukan edo nire buruan neukan ilustrazioa ikasteko nahia, ez? Eta orduan Gasteizko, gaur egun Idarte eskola deitzen da, eta ara ikastera joan nintzen. Lan hau El Tranbia deitzen da,
Garrobik antolatutako Garte 18 bat ekitaldian parte hartu nuen lan honekin, eta Salem tabernan egon zen erakusketa. Robert Frank argazkilariaren The Americans liburuaren portada oinarritzat hartuta, sortu zen kontakizun hau. Hemen ikusi alduzue nola planteatu nuen lan hau, alde batetik espazioak egin nituen, rotulkiak erabili nituen, eta gero ere arkatz beltza eta zuria sartu nion. Bestaldetik pertsonaiak egin nituen, eta gero era digital batean kolasa egin nuen. Horrela pertsonaiak hobeto egokitu ahal ziren espazio bakoitzera. Henry postari baten komiki bat da. Eta, komikiaren trama da, hori, bere jornada normal batean, aurkitzen duela estrabiatutako pakete bat, helbide horretan ez dago inor, eta erabakitzen du pakete hori etxera eramatea eta zabaltzera. Pakete horren barruan album bat dago, argazki erotiko album bat dago, eta han ikusten du bere bikoitza edo berearen antzandia daukan pertsona bat. Orain aurkezten dizuet Aktuart Diseinu Estudioarekin Getxorako egindako bi kartel. Bata Getxoko antzerki jardunaldietarako eta bestea euskaraldirako. Arte hezkuntzan lan egitea, Zirrimarra Arte Tailerran eta umeekin ibiltzea asko lagundu nau ideia arinago edukitzen, eta baita era simpleago batean pentsatzen naiz, eta oraindik bidea luzea izan horretarako. Ilustratzen dut kontatzeko behar edo nahi hori daukadalako. Niri betidanik gustatu izan zaizkit bakoitzaren istorioak eta bizipenak entzutea, baita ni ere nireak kontatzea. Depende nola eta non kontatu, asko aldatu daitezke istorio horiek. Eta segun zer gehitzen diogun edo zer kentzen diogun istorioi, divertigarriagoak, ikusgarriagoak edo beldurgarriagoak egin ditzakegu. Eta gauza bera gertatzen da ilustrazioan. Bakoitza bere kontatzeko era azaltzen duela irudien bitartez. Lan egiten dudanean beti lehenengo ideia bururatzen dut, bozeto bat egiten dut, eta bozetoa garbi daukadanean argi maila pizten dut eta paper honean pasatzen dut tintaz. Errotulkiak berreskuratu nituen, txikitan erabiltzen nituela, eta alkoholdun errotulkiak azkenean eroson sentitzen naizen materiala da, ze kontrol handia daukazu errotulkiekin, eta kolore eta textura oso uniformea eta garbiak ematen dituzte. Nire marrasteko era da lerroz lerro, aurreko lerroa hurrengoarekin ondo difuminatzeko, baina jarraian egiten baduzu ere textura polita gelditzen da, iaia akuarelaren antzekoa. Pertsona oso kuriosoa naizela uste dut, eta detaileetan asko fijatzen naiz. Garrantzia ematen diet detaileei, ze nire ustez
asko kontatu dezakete, pertsonei, lekuei, izaerari buruz. Ta orduan, nik uste dut hori ere nire irudietan ikusten dela. Bueno, onarte nire aurkezpena. Gogotsu espero dut elkarrekin egingo dugun tailerra, baina bitartean animo, zaindu zaitezte eta bueltan egongo gara. Agur!